Bueno, gure gizarte tradizioko egitura importantenetariko bat. Zaindu beharreko elementua. Izan direlako gaude eta zaindu behar da, maitatu behar da, zure gurasoak, aiton-amonak, sortu dituzun seme-alabak, bikoteak, egunero eta une oro. Oso importantea. Pelikula bat, irati, azkena ikusi dutena da, eta oso sentsazio hona egin gelditu nintzen. Billy Elliot, nik usten dut isladatzen dula, amesten dezun zerbaiti burrukatu, bere atzetik jun eta oztopo guztien gainetik lortu arte. Arriskua. Bueno, moda salea naiz, moda baldin bada erropa edo modan dauden gauzak, niri gustatzen zaite zaintzea eta pixka bat hortan pijoa naizela esango nuke. Bueno, ni mendizaleagoa naiz, hondartza zaleagoa baino ere, baina tarteka hausnarketarako gune aukila izan daiteke batez ere goiz eta inolarrean junezkeo. Hondartza baino piztina nahiago egia esan, baina hondartzan ere pala saio batzuk egiteko oso gustuko. Bertan egin beharreko gauza bat. Egin behar dira, bai, askotan presaka eta korrika, baina ez naiz eguneroko erosketak egitekoan alde, astekoa baizik. Bueno, ez dakit, trantsizio energetikoari begira ondo gelditzen den, nik indeten bideiarik, ez dakit, nola esan, aberasgarrienetako zentzu guztietan, Zelanda berrira egindako biak izan dira. Aspaldian dexente bideiatu dut, eta orain azken egin detena New Yorkea egia esan oso aberatza izan da, eta gustuko dut bideiatzea bai. Lagunak. Kuadrilla beti ere, errezagoa izatea, benetako lagunak izatea beti da gauza ariketa aberatzagoa eta zailagoa ere bai. Zaila, biak, kuadrillak emate dizu zure iraganarekin konektatzeko gogoa, eta askotan lagunak ez daude kuadrillan, baina biak behar beharrezko dira. Lehen modakin esandako berdina, arriskua eta aukera. Bueno, gizarte teknologizatu honetan behar dira. Ni ere hor harrapatuta nago, bai nire lan bidea dena difunditzeko, eta orain politikagintzan ere usten dut jendearen ganera iristeko ezinbesteko erreminta delako, beharrezkoa. Bueno, lehen esan dut, Euskaldun bezala gure tradizioko beste jarduera importante bat, nire kasuan oso klasikoa naiz, eta ez dakat beste munduko abileziarik, baina batzutan ondo pasatzet. Bueno, nahiko basikoa, oinarrizko sukaldaritza egiten denik, baina denborak gutxi gelditzen zaitelako, eta nire horretan oso praktiko naiz, eta oso sentziloa. Zoritxarrez, oso gutxi begiratzen zaion gauza bat, baina bizi gehan gizarte honetan eta etorkizuna begira, gaur egun daukanan aldean garrantzia askoz gehiago eman beharreko arlo bat. Osasun mentala, bai, garrantzitsua oso, eta zaindu behar deguna. Zure burputzari, zure buruari entzun, eta beti hausnartzen egon, zaintzeko. Bueno, nik telebista oso gutxi ikustet, albistegiak eta pilota partiduak, txirrindula egitza. Orduan, egia esan ez zait etortzen oinola programa bat, etortu berde telebista gutxi ikustetela. Telebistako programa bat? Aspaldian ez dakit oso korrektua da, baina parre pila bat egiten dut La Resistencia programarekin. Bueno, kasu honetan eta arlo politikora jota, bigarren mailan utzi beharreko kontu bat. Erresa? Ea, jota.